Europa aztertzen! Baziren 3 lagun jatorrak, Ainize, Unai, Ainoa izenekoak. Egun batean, Europa aztertzeko asmoekin zeuden 3 erabakia onartu eta hurrengo gunean goiz ohetik altxatu ziren animo guztiekin. Lehenengo motxila hartu eta aireportura joan ziren Alemaniako bidaiatzeko asmoz. Heldu zirenean, susto galanta hartu zuten urakan bat ikusi zutenean. Urakan kalte handia egin zien babesik ez zutelako. Gau osoa eman zuten pentsatzen eta pentsatzen. Hau da, buruari zer egin galdetzen. Biharamunean korrika, motxila sorbaldan jarri eta Portugalera abiatu ziren. Alemanian gertatutakoa ikusita, erabaki zuten Portugal pizka bat ezagutzea, lasaiagoa izango zelako. Orduan, kobazulo batean sartu ziren. Ainizek linterna motxilatik atera zituen eta Unairi galdetu zion. Unai, lehenengoa izan alzara? Galdetu zion Ainizek. Ados nago, mutilak lehenengo, apurua desatzegina bazara, ezta? Kobazuloan ilunpetan zeudela, bapatean Unai susto galanta ematen dien eskei. Bera usten zuelako, hauek apur bat kakariak direla. Buuuu! Egin zuen Unai arrokatzetik, baina neskak, hain azkarrak izanik, Unairen maniobra ikusi zuten. Kobazuloan barna, aurrerantz jarraitu zutenean plast entzun zen, beraien ondoan eta zagu zarraren kaka bigun eta usaintzu bat zapaldu zuten. Korrika batean momentu hartan esertaz pentsatu gabe, eskaileratik behera egin zuten linterna apurtu zitzaien ilunpetan gelditu arte. Orduan Unai esan zuen. Uste dut galduta gaudela. Ez da egia izango. Baietz, egia dela. Egia dela, Kontxo. Bale. Erantzun zioten neska biak beldurturik. Ainize ikararen ostean afaltzea erabaki zuen. Afaria bapo jan ostean eta sua txiskero batekin piztu ondoren, 3 lagunak loseko gelditu ziren, losakoen barruan gozo. Hurrengo egunean, aurrera jarraitu zutenean, kobazulo barruan ezusteko itxel bat hartu zuten. Irten bidea, gure begien aurrean dago! 3 lagunak pospozik irten ziren kobazulotik. Lasai lagunok, oraindik abentura izugarriak falta zaizkigu eta... Kobazulotik atera ostean, bapatean 3 lagunek sumendi altu bat ikusten dute. Zelako sumendi erraldoia! Eta polita! Bai, polita dela, baina leherketa hasi da! Korrika! Sumenditik urrun zeudenean, zelako estanda eta iskanbila izan zuen sumendi erraldoiak. 3 lagunak korrika zihoazela errepide batera arnaz estulka heldu ziren. Errepide erdian kotxe bat gelditu eta honek galdetu ziren. Nora zoazte gaztetxoek? Errumaniara joango gara, erantzun zuen Ainizek. Nik ere banoa. Eramango zaituztet? Noski ez bazaiz inporta, Errumanian agertu zirenean kotxe gidaria bazkaltzeko gonbidatu zituen. Han barruan, zeuden bitartean, janarian mugitzen zen eta lurrikada bat zegoela konturatu ziren. Olatuak itsasotik urruntzen hasi ziren. Urrunetik, tsunami bat zatorrela ikusi zuten. Minutu batzuk pasa ostean, dena urez beteta gelditu zen. Errumanian guztiz lur azpian urrutik kotxekoa gizajoa hil zen ur golpez batez. 3 lagunak txalupa bat ikusi zuten. Bertara igo ziren Amsterdara heldu arte. Amsterdam tulipanez betetako zelaiak daudenez, eta une ederra aprobetxatuz han askaria hartzea pentsatu zuten. Zelaietaz gozatzeko. Ainoa ez zekien tulipanei alergia ziela. Ainize konturatu zen honen aurpegia handituta eta gorrituta zegoela. Hango farmaziara joan ziren zerbaiten bila. Farmaziakoek esan zien beraiek ezin zutela ezer egin, eta gainera ez zuten Osakidetzako txartelik. Hortik korrika irten ziren, kotxe bat hartuta handi lehen joateko.
Hiru lagunak haien etxera heldu zirenean ohean etzanda gelditu ziren. Pozik jarri ziren bere hitza bete zutelako. Hau da, Aiman eta Bentura ostean Europa ezagutzea. Amaiera!